da gara kolomitzelenakoa eta falduko dizuegu gure proiektua. Parte hartzen dugu irituriako proiektu batean, kalekintza gehiago egotea gaztentzako, adibidez kontzertuak edo gauza gehiago, pues gazteak ere parte hartzen dutela. Hobetik da joietoak. Gu kolomitzelenako ikasleak gara, hirugarren mailakoak, eta parte hartzen dugu irituriako proiektu batean, eta da kontzertu gehiago edo gauza gehiago egotea guretzat. Eta egin ditugu joietu bat, daude gaztelera zuko euskeraz. Eskatzen ari diogu udaletxeari kalekintza gehiago egotea guretzat.